Handle it up. Beiratu eruterra? Jarriko zara hor, Juan Cruz, igual? Super. Zer zen La Betty Traban? La Betty Traban zen musika talde bat, niretzako izan zena sorkuntzarako unibertsitate bat. Ze gutxi gora bera orain egiten dudan guztia, nik ikasi nuen nire taldekideekin. Inigo Astiz kultur kazetariak zer galdetuko lioke Inigo Astiz idazleari? Oso serio jarriko banintz, galdera litzateke, zergatik zara jendeak serio hartuko zaituen beldur. Eta ez nuke jakingo zer erantzun. Gotzon Hermosilla omen da zure euskal literatur dilerra. Zimaurrona pasatzen aldu, zimaurrona pasatzen du eta batez ere badaki non ez dagoen zimaur ona. Esaten du kanto horretakoa ez da balekoa. Egizu dilerrarena guretzako. Une honetan zein ipuin liburu gomendatuko zeniguke. Ikaragarri disfrutatu dudan bat da Playback. Ez da ipuin liburu bat. Kultur kazetari bat. Juan Cruz Lacasta. Ez dago komisiorik. Idazle bat, Angel Erro. Alberto Barandiaran izan nahi da zure senseia kultur kazetaritzan. Bere irakaspenik onena, ongi pasatu. Kazetaritzaren alorra ez da inmurritza. Iban Zalduak gorrotatuko lukeen galdera. Narrazio liburua plazaratu duzun honetan, noizko eleberria? Iban Zalduarekin lau eskutara proiektu bat martxan daukagu, orain batek ama galdu du mendian eta hori da abia puntua drama rural baterako.